Dituzte urtutako elur litro bakoitzean. 13 plastiko mota identifikatu dituzte eta laginen 180 etileno politereftalatzkoak aurkitu dituzte. Horiek plastiko eginiko botila leunetan eta hungintzan erabiltzen dira gehien bat. Identifikatutako mikroplastiko horien jatorria bertako ikerketa zientifiko guneak direla adierazi du Alex Sabes ikerlariak The Cryosphere zientziari buruzko aldizkarian. Orain arteko ikerketetan aurkitu izan dute mikroplastikoa Antartikako itsasizotzean eta azaleko uretan, baina elur freskoa topatzen duten aurreneko aldia da. Ia Zientzien Akademia Nazionaleko prozesuetan argitaratutako ikerketa garrantzitsu batek dio mikroplastikoak mundu osoan zehar ari direla edatzen, askotan hautsak, haizeak edota itsas korronteak garraiatzen dituztela. Horren adibidetza dugu 2020an ikertzaileek mikroplastikoak aurkitu zituztela Everest mendiaren gailurretik gertu. Itsaso sakonetan ere aurkitu izan dira. Zientzialariek diote kutsatze honek eragin lokalak eta zabalagoak izan ditzakela, gizakiongan ere esaterako. Duela pare bat hilabete gizakien odolean atzeman zituzten mikroplastikoak lehenengo aldiz. Ondorio kaltegarriak eragiteko potentziala dute medikuen arabera, zelula heriotza eta alergia erreakzioak barne. Ume txikiei amaik titia ematen dieten esnean ere, jada trazak edo somatzen direla. Testuinguru honetan ohiturak aldatu behar direla dio eguzkiko kideak, plastikoak sortzari utzi eta horrela horiek galarazi. Mikroplastikoen aurrean ordea ez du irtenbiderik ikusten eta arazo larria dela esan digu. Bestaldetik, Eusko Jaurlaritzak Arabarako, Bizkairako eta Gipuzkoarako berotegi gasen isurketen inventarioa aurkeztu du. Eta datuen arabera, 2020an, berotegi efektuko gasen isurketa 12% murriztu zen aurreko urtekorekin alderatuta. Eusko Jaurlaritzaren eskutik IOE sozietate publikoak urtero argitaratzen duen Euskal Autonomia Erkidegoko berotegi efektuko gasen isurien azken inventarioak beherazko joera berresten du lurraldean. Dagoeneko 2030erako helburuak lortzeko markatutako bidearen azpitik dago. COVID-19 pandemiak eta hortik eratorritako murrizketek beherakada handia eragin zuten Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako berotegi efektuko gasen isurietan. Txostenaren arabera 2020an berotegi efektuko gasen isurketak 12% murriztu ziren Euskal Autonomia Erkidegoan, 2019arekin alderatuz. Pandemiaren une zaienetako murrizketen ondorioz gertatutako bat-bateko beherakada dela adierazi dute. Antzemandako murrizketa historikotzaio dute IOBeko zuzendari nagusi Alexander Botok eta Energiaren Euskal Erakundeko zuzendari nagusi Inigo Ansolak. Datu horiek Europa osoan izandakoen antzekoak dira, izan ere maiatzaren amaieran argitaratutako isurien inventarioaren arabera 11% murrizketa izan da. Hala ere, Autonomia Erkidegoak irmo eta argi mantendu du beheranzko joera bertako isuriei dagokienez. Alexander Botok azaldu duenez 1990ean 21 milioi tona CO2 isuri ziren, eta hurrengo urteetan ere gora egin zuten isuriek. Joera horren gailurra 2005an izan zen, urte hartan 25 milioi tona isuri ziren. Geroztik baina isurketek beherantz egin dute etengabe, 2019an 18,2 milioi izan ziren, eta 2020an berriz 16,4. Murrizketa 20%koa izan da 2005etik. Testuinguru honetan ingurumen jarduketarako sozietate publikoak azpimarratu du deskarbonizazio prozesuaren bilakaera positiboa dela. Isurketak eragiten dituzten sektoreen artean garraioa nabarmendu dute Botok eta Ansolak. Isuri guztien 25% sektore horrek eragindakoa dira, eta dagoeneko industriak baino berotegi gas gehiago isurtzen du. Batez ere errepide bidezko garraioak. Horretan eragiteko beharra azpimarratu dute. Preso bat hilik topatu dute bere ziegan Basauriko espetxean. Eusko Jaurlaritzako bozeramaile Bingen Zupiriak eman du gertatutakoaren berri, Gobernu Kontseiluaren osteko agerraldian. Ostiralean modu preventiboan Basauriko espetxean sartu zuten gizon bat agertu zen, hilda, bere gelan, bere zeldan atzo arratsaldean. Ordu erdilenago beste presoekin batera modulo preventibo horretan afaltzen egon zen, normaltasun guztiz,
guztiarekin, baino gero, espetxeko zerbitzuak bere gelara joan zirenean zegokion medikamentuak eta botikak ematera hilda aurkitu zuten, eta horregatik ezaguna den eta finkatuta dagoen prozedura ipini da martxan, heriotza horren gorabeherak aztertzeko. Elhuyarrek adimen artifiziala erabilita enpresak laguntzeko helburua du, eta horrek enpresen lehiakortasunean duen eraginaz aditu da gurean Itziar Cortez, Elhuyarreko hizkuntza eta teknologia koordinatzailea. Enpresarentzat orokorrean digitalizatzeko edozein prozesu digitalizatzeko adimen artifizialak asko laguntzen du noski. Guk hizkuntzan aplikatutako adimen artifiziala ikertzen dugu eta horrekin lotutako proiektuak eta zerbitzuak ematen ditugu. Kasu horretan, adibidez, nazioartera begira dagoen hemengo enpresa bati primeran datorkioke horrelako tresnak edukitza eskura, edo alderantziz, nazioartean arrakasta duen enpresa bat ona etorriko balitz, adibidez, hizkuntza teknologiek asko lagunduko liokete digitalizazio horretan sartzen. Gasteiz antzokia lekukoa hartzear dagoela, agurzteko ordua iritzi zaio Oian Eder euskararen etxeari. 8 urteko ibilbidea izan du eta azken ekitaldia ekainaren 30ean izango da. Aita Mari erreskate ontziak 11 pertsona atera ditu Hondorartzear zegoen txalupa batetik gaur goizaldean, Mediterraneo itsasoan. Goizeko 5etan jaso dute abisua eta 6etan topatu dituzte EITBek jakinarazi duenez. Onik topatu dituzte ontzian zeuden migratzaileak. Ekainaren 6an abiatu zen Aita Mari Balearretik Mediterraneo itsasora. Eguraldi onarekin batera, ugaritu egiten baitira Afrikatik irten ohi diren ontziak. Sarri jendez gainezka eta baldintza kaskarretan. Eta nazioartean ere Eskoziako lehen ministroak independentziaren eztabaida agenda politikoaren erdigunera ekarri nahi du berriz ere. COVID-19 pandemiaren unerik okerrenak gainditutan, erresuma batutik ateratzearen eta horri buruzko erreferendumaren aldeko kanpaina abiatu nahi du. Independentziaz hitz egiteko garaia dela adierazi du agintariak. Eskoziako lehen ministroa herritarrak konbentzitu eta balizko bigarren galdeketa irabazteko tematuta dago. Izan ere, uste du Eskozia 2014an baino askoz ere prestatuago dagoela independentziarako. Kultura arlora salto eginda, kanterri euskaraz kantatzen duen herria ikastaroa abiatuko dute Oiartzunen, uztailaren 11an eta 12an. Kanterri da, kanterri euskaraz kantatzen duen herria, du izenburua ikastaroak eta egitasmoak, eta da ikastaro bat euskarazko kantagintzaren ertz eta alderdi guztiak aztertzeko, hoien inguruan gogoeta egiteko, modu teoriko eta praktiko batean, eta euskarazko kantagintza balioan jartzeko. Araban salto eginda, bertako bertsolari txapelketak irabazlea du dagoeneko. Ez dira nao.
Dagoeneko jakina da Perua Barrategi izan dela Arabako bertsolari txapelketaren txapelduna, Manes Agirrerekin buruz-burukoan ibili ostean. Serapio López Ortueta bertsolariak entregatu dio txapela eta merezi duen moduan Araba zaintzeko aldarria egin zuen azken agurran. Bertsolari gazte eta veteranoen arteko ikuskizuna izan zen larunbatekoa eta irrikideak izan ziren nagusi, izan ere 6 bertsolarietatik 4 Aramaiokoak izan dira. Arabako bertsozale elkarteak ere valorazioa egin du, valorazio positiboa egin du txapelketaren inguruan. Bueno, valorazio oso positiboa, ez? Jende mordoska bat bildu genuen Biltzar Jauregian ekainaren 11 izateko, bai, eta 1000 plan egoteko eta hondartza, mendia eta denerako planak izateko. Oso pozik alde horretatik, eta bertxokaletate eta eman zen lehiaz ere oso pozik, eta dena ondo joan zitzaegun. Batukaden topaleku bilakatu da Lazkao ekainaren 11an, Euskal Herriko, herrialde Katalaneko eta Espainiako 15 taldek girotu dute herria batukada doinuak astenduz. Etzeko kontuetan, etzekalde taldeko lagunekin izan da azkeneko Koldo Otamendi musika zuzenean saioko aurkezlea. Dagoeneko saioa osorik duzue 11.eus atarian ikusgai. Eta hemen laburpena. Digamos que genero asko batuten bizela gure musik estiluen. Melodietan alda egon popa, alda egon post-hardcorra bai edo aldarrizek, gero kantan estrukturetan alda egon hardcorra bai, gitarra melodiko aldi egon, bateri gogorrak, orduen hainbat estilo sartxindiez gure musik estiluen. Osa, musike oso zabala entzuten du, eta beti izan du hori galderi entzulientzako izan didela, ez gure txako. Beti mogiten gari esapur bete, ez dakitz musike tristetik edo melankolikotik, horti mogiten gari, bai gitarra akorditatik, melodizetatik, letratatik bai. Disko apurtxu bete eskinite daue salantzieri, eta bakotxa beran pertsonien biaketiri edo. Ez du gure erantzun bete mon, bere bai du gudu horregaz jolastu, eta apurtxu bete garai ezberdine gauzelez bizitzen, dano etorten dazku momento gogor bat pasateko sasoi bet edo ez dakitz. Eta diskue horretan oinarritu izan duen gehien bat. Zeran aurre egin horreri eta ze ikuspuntu ezberdinetatik aurre egin horreri. Guku dune da jentia segon jo eta zenbat eta zabalago izan gure musiki eta jente gehiago llega bai. Guretzako hori da etorkizune. Festivalak edo areto handiz hauek edo eskara geratuko undergroundien, bai betiokin guguen, azkan ningu hortik. Aiaraldean kokatuta dagoen Artzinegako udalerriak 750 urte beteko ditu aurten hiribildu bezala. Miriam de la Mata. Artzinega Arabako ipar-mendebaldean kokatuta dago, Aiaraldean, eta muga egiten dugu Burgosekin eta Bizkaiarekin. Berez, 1800 biztalde gara inguru, eta gehien bat Artzinegan kokatuta, Artzinegako alde zaharrean, gauden Artzinegako alde zaharrean eta inguruetan kokatuta, baina baita ere, hainbat auzo ditu bere inguruan.
Artziniegak aurten 750 urte betetzen ditu hiribildu bezala, baina bere historia aurretik dator. Aurkitu ziren arrastoak neolitikoak erretestu delako Kobazuloan, eta gero baita ere, Arteko Gure Amako Santutegian aurkitu ziren erromatar garaiko arrastoak, eta ja Erdi Aroan izan zen, non Alfontso Amargarrenak jakitunak eman zion Artziniegari, garai hartako Artziniegari herri gutuna eta hiribildu bilakatu zen. Ospatzeko lehendik egin genuena izan zen jendea bildu eta kontseilu bat sortu, ospakizun hau nola bideratu nahi genuen erabakitzeko. Eta azken finean Artziniega kultur eta kirol mugimendu asko daukan herria da, hiribildua da, eta ekintzak atera ziren, eta gehien bat herriak proposatuta herriarentzako. Hasi ginen urte hasieran Santxotena eskultoreak, hemen tailerra daukan eskultore naparrak egindako 4 eskultura herrian jarriz, herriaren puntu ezberdinetan jarriz, eta urte osoan mantenduko direnak, baita ere abesbatza, hemen Artziniegan abesbatza bat daukagu, eta zikloa antolatu zuen beste abesbatzekin batera Santutegian, adibidez Karpi txirrindularitza martxa, Antzineko txirrindularitza martxa antolatu zen, eta baita ere berreskuratu zen 2 urteko paroiaren ondoren. Artziniega abizena daukan jendearen topaketa mundiala egingo dugu uztailaren 9an. Dira ekintza ezberdinak, bai kirol, bai kulturarloan, baina gehien bat herrikoiak direnak. Ekainak 19 igandea Araba Euskara oso ospatuko da, eta bertan izango da 11 telebista. Gaueko 10etan gainera egunak eman dituen irudi obrenekin eta askotariko elkarrizketekin saio oso berezia prestatuko dute Gasteizko lankideek. Bada Arabako ikastoleen jaiak badu kanta, eta horrekin utziko zaituztegu. Besterik ez guraldetik, eta gogoratu une oro aurkituko gaituzuela zuzenean ala nahieran 11.eus atarian. Onda izan!